Eraikinak ez dira bakarrik objektuak, ez? Eraikinek badute bizitza, badute historia, hortik pasatu den jendearen historia, eta horre guztiak egiten du hiriaren ere historia, ez? Memoria historikoaren aldetik ere oso leku esanguratsua da. Hemen jende askok egin zuen lan, eta hemen zeuden langile asko hil zituzten gerra ondoren eta gerra garaian, ez? Hemen izen esanguratsuak daude, ez? Ildefonso Zalabardo, hor atzean dagoen tabernak kudeatzen zuen gizona, hemen Bengarai, hemen berak, ez Bengarai ez Zilbeti, berak kudeatzen zuen hemengo propaganda, eta gero Zilbetik Bengaraik egin zuen estazio autobus geltokiaren gida. Bueno, jende asko hemen zegoen lanean, eta horietako askok hil ziren gerra garaian, edo hil zituzten gerra garaian. Eraikin hau mantendu behar dela, moldatu behar dela, oso leku interesgarria da, eta nire ustez akat darri izango litzateke eraikin hau botatzea, ez? Hemen aipatu da oso refugio klimatiko ona dela, eta aldaketa klimatikoa kontutan hartuta, agian hor aukera asko daude, hemen hiriaren erdian oso beroa den inguru batean alako leku fresko bat izatea. Ez bakarrik temperaturaren aldetik, hori importantea da, baina kulturaren aldetik eta beste gauze batzuen aldetik ere alako leku esanguratsu bat mantentzea, nire ustez, oso interesgarria da. Geltoki proiektuak aurrera paso handia eman dio geltoki honi, eraikin honi. Ateak ireki ditu guztientzat, alde guztietatik, ez? Lekua irekita dago, guztientzat irekita dago. Beste egoteko modua egotera gonbidatzen gaitu lekuak, ez? Hau ez da zentro komertzial modern horietako bat, beste modu batez ulertzeko modu bat da, ez, hemen eskaintzen zaiguna, eta, bueno, nire ustez, aire fresko baten bolada, ez, dela, ez, esan daiteke. Nire ustez, horrela mantendu behar da, baina emaian behar zaio aukera proiektua
handitzeko, proiektua zabaltzeko, proiektua heldutasunera eramateko, eta, bueno, bizi eta hiri osorako zabaltzeko.